mat 2019 Korrika. Excuse me. Kaixo, Argentinako lagunak, hemen gaude Euskaltegian, kontatuko dizuet, Korrika Laster etorriko da, eta hori baino lehen, antolatu dute, Korrika kulturala, bai? Eta, gu egin genuen, otsaiaren bederatzean, egin genuen korrikote, bai? Eta, egin genuen, tabernaz taberna trikitixakin, eta abesten, dantzatzen, oso ondo pasa genuen, jende asko etorri zen. Eta gero, merkatu zaharren izan genuen bazkari bat. Prestatu zuten sagardotegiko menu bat, oso ona. Egin genuen denok txotx, hor bertan, eta oso pasa genuen. Egun osoa hitz egiten euskeraz, praktikatzen, eta, ezagutu genuen jende pila bat. Otsailaren 26an etorri ziren Joseba Alvarezko Camacho eta Dani Imat Txillardeginen omenaldia emateko. Kaixo lagunok, zemo zabete, ondo, nik beti bezala hemen baztelutan nago, eta Hunde honekin narik ez dakit zer egin, baina, berdin da. Nik kontatuko dizuet nola korrikaren kultural barruan daude. Eta martxoaren 9an antolatu zuten antzerki bat hemen herrian, eta izan zen Gamon Sumardian, kalean. Eta, nahiko polita izan zen. Kaixo, martxoaren 14an Kikapotea sindikato tabernan egin genuen, eta hor pintxo asko jan genuen, baina gutxi edan genuen, baina giroa oso ona zen. Eta gero, korrika tombola egin zuten, eta opariak oso onak ziren. Begira, niri tokatu zitzaidan termo bat. Eta egia da, ez da gezurra. Hemen jarraitzen dugu, ekimen asko egiten eta gu parte hartzen dugu. Besteaz beste, martxoaren 22an izan genuen hemen bertso afaria. Etorri ziren, egin zen hemengo elkarte batean, landari izenekoa. Eta etorri ziren 3 bertsolari famatuak, hemengoak dira denak. Unai Turriaga, Irati Alkantarilla eta Aritz Kazabal. Bi hauekin egin behar omen nuen bertso txanda, oso urdurin nengoen gauzak alaxe esan da. Iturriagak eta Aritzekin gaindituaz 1000 langa, eskerrik asko bihotz-bihotzez plazer handia izan. Bukatzeko korrika kulturala, egin genuen martxoaren 24an, ensalada lehiaketa. Jende pila bat elkartu ginen. Oso zaila izan zen, zein irabaziko zuen, baina azkenian gure taldea lortu genuen saria. Egin genuen ensalada bat oso ona, intxaurrakin. Eta hori izan zen esmaltenean, eta ere antolatu zuten mintxodromo bat, eta praktikatu genuen euskeraz, beti bezala, bai? Eta bukatzeko eguna, beste kontzertu bat.